Euskara aldia bertan da. Kaixo lagunok, zen dut zaudete, bueno, Euskara aldia azteko egun batzuk falta dira bakarrik, eta, enatazue, txapa ja jarrita daukat, eta txapazko emango dizuegu festaron Euskara aldian zehar. Bueno, zer egingo dugu, bueno, ba, bi rol izanen ditugu, hau da, bi pertsona izanen ditugu, bat, ahobizi izango dena, ni izanen naiz, ahobizi, eta beste pertsona bat ere izanen dugu, belarri fres izanen dena. Nor da pertsonari? Bueno, ba, Pablo Asier o belarri izan da, eta haikan hasi da, orain dela astetxo batzuk, euskera ikasten. Bion artean, bideotxo bat egingo dugu egunero, eta gure sare sozialetan ikusi ahal izango dugu. Bizi ezazu Euskaraldia, hau bizi, edo belarri fres moduan. Bizi ezazu. Gehiago, gehiagorekin. Posible zenbat gara.